Laugarren unitatea. Marketing Mix. Customer Journey Map, edo bezeroaren bizi zikloaren mapa. Zure bezeroak zure enpresarekin nola erlazionatzen diren eta, batez ere, elkarrekintza puntu bakoitzean nola sentitzen diren deskribatzen duen diagrama da. Helburua, bezeroak ulertzea eta zure negozio ideian barneratzea da. Zurea egiteko, ondorengo urrats hauek burutu. Lehenengo urratsa. Bezeroak identifikatu. Bezeroaren oinetakoetan sartu behar den edozein prozesu astean, garrantzitsuena da jakitea zer bezeroari buruz ari garen hizketan. Bidaia baten pertzepzioa asko aldatuko da pertsona batek edo besteak egiten badu. Lehenik eta behin, bezeroaren erretratu robota egingo duzu. Nor da, zertan aritzen da, egin dituzun bezeroen segmentazioan identifikatu dituzun profilak har ditzakezu erreferentzia gisa. Bigarren urratsa, erlazioaren faseak ulertzea. Bezeroa nola sentitzen den jakiteko, bere ikuspuntutik zer fasetan sartzen den zure produktu edo zerbitzuarekiko elkarreragina jakin behar duzu lehenik eta behin. Puntu honetan garrantzitsuena bezeroak hautematen dituen faseak ulertzea da. Normalean, hauek izaten dira. Konektatu eta bezeroa erakarri. Nola jakin existitzen zarela? Orientatu. Nola ebaluatu dezakezu zure produktua edo zerbitzua? Elkar eragina. Negozio ideia bakoitzean desberdina da. Zabaldu eta eutsi. Nola egiten duzu bezeroak berriz itzultzeko? Zure produktu eta zerbitzua berriz erabiltzeko eta zurekin geratzeko? Gomendatu. Nola lagunduko diezu bezero berriei zure produktu edo zerbitzua gomendatzeko? Hirugarren urratsa. Mapan txertatu harremanetarako puntuak. Zure produktua edo zerbitzua erabiltzean, bezeroak ze fase dituen eta zer kezkatzen duen jakin ondoren, arekin elkarreraginean arituko zaren puntu zehatzak ebaluatu behar dituzu. Harremanetarako puntuak izenekoak. Kontaktu puntu bakoitzak hainbat ezaugarri izango ditu. Baliabide honen bidez sortzen da pertsonala, fisikoa, posta, telefonoa, webgunea, aplikazio mugikorra, bezeroak jasaten duen emozioa, positiboa, neutrala, negatiboa. Puntuak lerroekin elkartzen badituzu, bezeroak elkarreragin bakoitzean sentitzen dituen emozioak erakusten dituen kurba izango duzu. Laugarren urratsa, funtsezko uneak ebaluatzea. Kontaktu puntu horietako batzuetan, une garrantzitsuak gertatuko dira. Puntu horietan, bezeroa galduta, haserre edo zoriontsu egongo da. Puntu guztiak ez dira gogoangarriak izan behar, funtsezkoak bakarrik. Eta puntu garrantzitsuak dira bezeroak hurrengo fasera pasatzea erabakitzen duenean. Beraz, ezinbestekoa da haiek ezagutzeaz gain, ahal duzun guztia egitea bezeroari laguntzeko eta haren esperientzia hobetzeko. Bosgarren urratsa. Bezeroen motivazioak eta zalantzak identifikatzea. Fase bakoitzerako, bezeroa zer mugitzen duen jakin behar duzu, zer motivazio dituen edo bestela esanda, ze espero duen eta zergatik. Bai eta haren burura datozen zalantzak ere. Zer kezkatzen duen, ezagutzen ez duen edo ziurgabetasuna zerk eragiten dion. Bi alderdi horiek funtsezkoak dira bezero bat nola sentitzen den eta, batez ere, esperientzia hobea izateko ze aukera dituzun hobeto interpretatzeko. Empatia mapa egin baduzu, ariketa hau ezaguna egingo zaizu. Zure Customer Journey Map egina duzunez, une egokia da zure enpresa ezagutarazteko, komunikazio kanalik egokienak aukeratzeko, produktua eta edo zerbitzua non salduko duzun erabakitzeko, zer prezio politika ezarriko duzun eta bar. Guazen!